Gure ikuspegia da erakunde jasangarri, etiko eta teknologikoki aurreratu gisa finkatzea. Bere zerbitzuen balioagatik, bezeroen konfiantzagatik eta ingurune osasungarri eta gizatiar batean lan egiten duen eta helburu partekatu batera bideratuta dagoen talde profesional baten konpromisoagatik aitortua. Aurrera egiteko modua ez dugu aldatu aurreko plan estrategikoekin alderatuta. Kultura partekatuan eta mutualiako pertsonek 2015ean zehaztu genituen 6 baliotan taldea, profesionaltasuna, hurbiltasuna, eraginkortasuna, gardentasuna eta abangoardismoa oinarritzen jarraituko dugu. Balio horiek indarrean daude erabat eta gure erabakiak, gure politikak eta lankide ditugun pertsona eta erakundeekin ditugun harremanak bideratzen dituzte. Mantenduko dugun beste elementu bat da zertarako gure jomuga. Pertsonen osasunerako eskubidea, segurtasuna eta ongizatea bermatzea, gizarte segurantzarekin elkarlanean.